korrika euskaraz. Iritsi zaigu 2011ko korrika Goierrira. Korrikak bi urtero, beste hainbat ekitaldi bezala, euskara ikasi, hobetu eta erabili beharrak gogorarazten digu. Euskal Herrian zehar bizi garen guztiok. Euskaraz mintzatzen dakigunoi eta ez dakiten. Dakigunoi, dakiguna hobetuz, erabiliz, bizitzeko eta ez dakitenei lehen ikasi eta gurekin batera erabiltzeko. Euskaraz bizi nahi dugunok, ez dakitenek mugatuak eta bortxatuak gertatzen gara askotan, baina baita jakinarren hitz egiten ez dutenek izorratuak ere. Hizkuntza bat dakitenek hitz egiten ez dutelako galtzen da, baina baita ez dakitenek erabiltzen uzten ez dutelako. Aurtengo korrikak ere, beste behin euskara maitatu eta erabiltzeko daukagun premia larria jartzen digu begien aurrean. Gutxieneko errespeturik, asmo honik eta maitasunik gabe, ezinezkoa da euskara ikastea eta ikasi gabe ezinezkoa da erabiltzea eta erabiltzen laguntzea. Beraz, gizarteak euskararekiko eta euskaldunokiko errespetu, asmo hon eta maitasun handiagoak izatea lortu behar dugu, euskara ikasi, hobetu eta erabiltzen. Gaur hemen bildu gara, Goierriko hainbat talde politikotako, sindikatutako, naiz kulturako eta beste arlo batzuetako pertsonak aurtengo korrikari ongietorri egiteko eta korrika eginez parte hartzeko. Eskertzekoa da borondate ona eta ahalegin. Eskerrik asko guztioi, baina biltze hau ez dadila usadiozko edo ohiturazko zerbait izan. Biltze honek hausnarketa eginarazti ezagula geure jokabidez eta portaerez, geure arteko harremanetako hizkuntzaz, geure komunikazio erremintzaz, geure harremanetako hizkuntza politikaz. Korrika egin behar dugu eta Goierrin egin behar dugu. Gutxienez ere, Goierritarron hiru laurdenak euskaldunak gara, baina gure euskararen erabilera ez da ezagutzaren neurri horri dagokio. Ezagutza maila horrek ardura eta erantzukizuna ere sortzen dizkigu gaurko Euskal Herrian beste eskualde batzuentzat erreferentzia izateko, baina ez gara behar genuke neurriko erreferentzia. Gaurkoa bezalakoetan oso euskaldun agertzen gara, baina geure gizartea ez dugu antolatu, egunero eskualdeko toki eta zerbitzu guztietan euskaraz bizia ahal izateko modua. Gure etxeetan, familietan, kaleetan, lagunarteetan, lanean, ikasketetan, jolasetan, aisialdian, tabernetan, kiroletan, elkarteetan, parrandetan, kultuan, musikan, zineetan, erreibindikazioetan, tratuetan, salerosketetan, administrazioetan, dendetan, dokumentuetan, euskarak ez du behar lukeen neurri, leku, erabilpen eta mailari. Gure gizarteko bizikera asko aldatu beharrak gaude, eta korrika aldatu ere denbora gure aurka dagoetan. Ongi datorkigu korrika hori denak gogorarazteko. Ongi horretaz guztiaz gogoeta egiteko, eta geure bizimoteak aldatzen hasteko. 2011ko korrika honek, orain arte egin ez dugun hori egiteko bidean jar gaitzak. 2011 honetan, Goierrin ere korrika euskaraz egin dezagula, eta euskalakari bilaka gaitezke.